joan da jakin, auskalo zer daukadan parean. Denon daukagu pelotakera, ez? Pelotaz nahi ze pareketa jotzen dugun, ala ematen dugu botea, ez? Ala ateratzen gera, ez gea beti berdinak egoera guztitan edo jende guztiarekin, edo lan guztitan, orduan hor segun, hor moitzen gara. Ez duke jakingo esaten horako nahi zen, ez dakit. Disfrutatzea gustatzen zait, gozatzea gustatzen zait, bizitza gustatzen zait, laguna gustatzen zaizkit, eta kontrako ere asko gustatzen zait. Kontrako ere, bakardadea, pentsatzea, hausnarketa, lasaitasuna gustatzen zait. Eta izaten duzu aukerarik, zure bizitza farandule horretan? Kostata. Baina beti agarratzen dute, lo gutxi egiten dut, eta horrek ere ematen dizu denbora. Lo gutxi egin nahi beste energia? Bai. Oso lo gutxi. Agian horretik. Pero zuk interpretazioa odolean daramazu, ez zarazu familiako mariteatros bakarra? Ez. Bertsolaritza ere odolean nomen daramat, baina ez naiz bertsolaritea. Bai, aitonak eta bertsolak eta... Baina naiz bertsolaria, baina... Baina interpretazioa bai? Bai, gustatzen zait, bai. Eta nondik datorkizu? Baina gure etxean beti izan... Beti egiten genuen, nola... Festa bat zan beti mozorroak emak egiten zuen. Eta guk ere hori transmititu dugu, etxean umeekin eta beti gora eta bera egitzen dira umeak eta beti badago, orain jak oskortu dira, baina maleta. Maleta ateratzen da umea eta hori da festa, eta maletan zer zegoen mozorroak. Maleta aterako dugu, euria egiten dura, maleta ateratzen, maleta, etxe guztia, Pardon, antzerkia denak asarretzen dira une guztia, gero grabatzen dute, gero ordaindu behar diezu sarrera, gero asarretzen dute. Eta hori, umetan hola zidira, eta gu ere hola zidira, etxean beti jolasten antzerkia egite, beti kantatzen. Berriz, insistitu zidaten, esan zidaten, emakumea nahi zutela eta kultura munduan. Bueno, niko, esan duen, nire naiz politikoa. Nire iritzi politikoa daukat eta nirea bakarra. Hori nirea da eta pribatua da. Eta baina proiektu oso beharrezkoa da. Barruan ibilita, kultura munduan ibilita, ikusatzen duen, hau aspalditik eskatzen genuen zerbait da, behar. Eta orduan, momentu bat esan, etorri baldin bazait eta bi aldiz etorri baldin bazait eskaintza, agian momentua da aldaketa bat egin eta honetara jartzeko. Nik oso garbi neukan proiekturako sartzen nintzen. Ez nengoen gobernuan bertan, Donostian dago egoitza, erakunde apartekoa da, horrek ere autonomia bat ematen du, eta helburua oso garbia. Eta hasieratik martxan jarri beharreko proiektu bat zen. Orduan, animatu nintzen, baina inkonstientzia ere da, esan ez hautzen hartu, pipa, egin behar da, nun, eta joan egiten naiz, eta holaxe izan zen. Dagoik? Momentu batzutan bai, eta momentu oso gogorra bat dela ezin dizut egia oso gogorra. Eta mugare bai, momentu batzutan oso garbi neukan, eta gainera hori horrela izan genuen, ezin genuela politika kulturarekin eta euskerarekin naso. Horrek, kanpo mantendu behar zela, iritzi politikoak bai, denak. Edozeinek sortzen duen kultura eta edozeinek eta euskera egile guztiek egon behar zutela ordezkatuta. Ezin du partidu baten ordezkari izan etxekare, baizik eta herri batena. Eta herri horretan sortzen den kulturena. Eta neurri horretan nik hartu nuen nire egola oso politikatik kanpo ikusten.